Aste gutxi barru hasiko da egunkariaren kontrako epaiketa Espainiako Auzitegi Nazionalean. Eta dagoeneko ekimenak egin dituzte auzipetuei elkartasuna adierazteko eta epaiketa salatzeko. Euskal Herriko hainbat herritan adibidez, herri batzordeak sortu dituzte. Andoni Alvarez, egunkari auziaren komunikazio eta sustapen arduradunak dioen bezala. Herri batzordeak dira egunkariari eta egunkariako auzipetuei babesa emateko herrietan sortzen diren taldeak dira. Pixka bat, hauek sortu ziren duela 6 urte egunkariaren itxiaren ondoren, nahiko modu naturalean eta guk gehiegi bultzatu gabe, herrietan sortzen joan ziren. Eta oraingoan pixka bat, herri batzorde horiek erabili nahi ditugu egunkarien auzian, auzipetuei babesa emateko herri ezberdinetan, eta auziak dituen pixka bat gastuei edo aurre egiteko dirua biltzeko. Pixka bi helburu ditu herri batzordea, bat da informatu herrietan egunkari auziari buruz, eta bestea da dirua lortu egunkariako auziari aurre egiteko. Herri batzordeak momentuz Gipuzkoan dugu bilera bat herri batzordeekin, eta aste honetan eta hurrengoan bildu nahiko genuke Nafarroako, Bizkaiako, Arabako eta Iparraldeko herri batzordeekin. Herri batzordeen funtzionamentua da normalean guk lotura lana egiten duen pertsona bat dugu herri bakoitzean, kontaktu bat, eta gero kontaktu horrek talde bat dauka bere herrian. Eta talde horrek egiten duena da pixka bat atxikimendua lortu, edo maila jarri, edo materia da saldu, edo bertso saio bat antolatu egunkarien alde, edo hitzaldi antolatu eta lako gauzak. Eta hori da pixka bat herri batzordeen funtzionamendua, edo hori da eskatzen duguna herri batzordei. Hitzaldiak eta elkarretaratzeak antolatzea, materiala saltzea, edota herritarrak informatzea diran herri batzordetako lanak. Herri batzordeak aidea pixkanaka gauza ezberdinak antolatuz, eta adibidez asteburu honetan egia auzoan, Donostiako egia auzoan egongo da maila jarrita eta informazio balantzen egongo dira. Saran, Lapurdin egongo da elkarretaratze bat kiroldegian, Sarako egunkarien aldeko taldeak edo antolatuta, eta gero pasaren asteburuan adibidez egon ziren Zestoako ira eta auzoan egon zen egunkariako materiala salgai, eta pixka bat auzo eta herri ezberdinetan dakagu egunkarien aldeko dinamika bat edo egia sortzen, pixkanaka hasi berria gara, eta jungona edatuz eta jungona da pixka bat epaiketa hasia da ere indar gehiago hartuz. Edozeinek eman dezake laguntza bere herriko batzordean. Herri batzordeetan parte hartu daiteke, bakoitza bere herrian herri batzordean dago bertako jendearengana hurbilduz, eta herri batzorde ezberdinak gurekin jarri daitezke harremanetan, alde komunika abildua egunkaria.info helbidea bitartez, eta bestetik 943 300 telefonora deituz. Hurrengo ostiralean, urriaren 30ean, alor askotako ordezkariak bilduko dira Iruñean, egunkaria libre lelopean. Herritar guztiek daude dituta.